Kaixo, zer modu? Ongitazu. Hau etorri naiz. Goizteko zazpik dira non? Dinamarkan. Gaur gaude zuzenean estudiotik zuen belarrietarantz transmititzen gure ideiarik eta pentsamendurik sakonenak, beti bezala gure kultura podcastean. Bai, baina gaurkoan ez dugu aktualitate handirik izango, ze dakizunez aurreko atalean Ian Ruizekin aktualitate pila landu genuen eta gelditu gara. Ez da ezer gertatu kapitulo hori aterazenetik. Ez. Orduan? 10 minutu hauetan ez da duz gertatu. Baina, bueno, nik partekatu nahi nizuen azken aldien egun duan abusnarketa bat. Nizuen? Nortzuei? Zuri eta gure zulei. Klar, baina nire bigarren pertsona, jak dira hirugarren pertsona. Nintzat ez. Bala. Nintzat dira bigarren pertsona. Aie hitz egiten diet zuzenean. Mila esker horregoteagatik. Barduan mesedez, ignoran azazu eta konta bentzulei pentsatzen duzuna. Hasi bargara, hitz egiten gure identitateari buruz modu irekiago batean. Hau da. Garatu. Hau da. Zizeteroa baldin mazara, esan zizeteroa zarela. Zegendea hor jolasten du como, no, eske nire gauza pertsonala da, eske nire bizitza pribatua da, hori queerbaiting da. Bai. Nere ustez. Bai. Orduan, bizi behar duzu modu publikoan zizeteroa baldin mazara, eta gauza berak queerra baldin mazara. Nere ustez beharrezkoa daia como que modu irekian bizitzea zure queertasuna. Bai. Ginen bat, pues, pertsonaia publikoa zarenean edo lo que sea, no? Eskusa horrekin de, nire bizitza pribatua da, ari garena da nire ustez errealitate asko izkutatzen. Bai. Eta niri gertatzen zedana da, queer artistekin gehiago konektatzen dudala, por razones obvias, eta horrean, tio, nik eskertzen du jendeak modu publikoan bizten duenean bere queertasuna. Zer arazo dago gure identitate sexualari buruz hitz egitearekin. Nahi duzu zatia zer arazo dagoen? Ba, ulertzen du, no seke, baina, joder, baina arra nahi dut. Egiten duzu abesti bat amaitasunaren inguruan eta no seke, niri dutzen zait utxak geroz behiazu hitz egiten zure maitasunaren inguruan. Basito Palante Maria, Ricky Martinek zioen, eta zer esan bat, elkarrizketa hau da ari beltza baino zaharragoa, eta buelta asko eman zaizkio, eta ados nago baino, honek hartzen dituen derretero guztiak amaitu dezakete, zure identitatearen inguruan modu ireki eta naturalean hitz egin beharko zenuke behin pertsonaia publiko bat izan da, abro parentesis, kompromisu sozial bat lehenesten baduzu. Zierra parentesis. Osea, zuk nahi badezu mundua toki hobe bat izatea, eta zuk horren inguruan jokatu eta zure posizioa, arriskatu, egin dezakezu, eta egin beharko zenuke, porque teknikoki denok izan beharko genuke kompromisu sozial bat. Eske arteak dauka kompromiso hori. Izan beharko luke. Arteak, ja, baina eske bertzenaz, nintzet urduan ez da artea. Pues amor orduan... Abesti bat, super utxa, maitasunari buruz, ez diazu ez ere esaten. Eta ja, me queda igual. Baina el top 40 dia abesti super utxak ez esaten ez dutenak. Sin más, nik bakarrik entzungo ditut queer artistak, me la pela. Artearen eta ez inguruan... bazara publikoki queerra, ze, tal, edo esaten baduzu, zizeteroa naiz, ok, baina queerbaitinga egitea. Eta hor mugitzean unas aguas, que si no, que si tal, que si nire biztea pribatua, negozioa da. Nik hori zuterosten. Baina haiek lasai daudezuk ez erostearekin. Ba, me la pela. Osa, dau komputu bat ja egin. Ba, hemendik animatu nahi dut mundu guztiari, ez kontsumitzera arte hori. Bai, kontzientziazio hori oso ona eta oso positiboa da. Ni daukot beste gauza bat aportatzeko artista queerren dialogora. Euskeraz, esaten da ondo erori. Ondo eratzen zait. Ez dakit, imaginatut kalko bat dela eta gaizki dago dela, ez? Baina jendeak esaten du. Ondo jausten zait. Vale, ez zait ondo jausten metrika. Ez zait. Ni baitut... Ez diot erosten motorra tipa honei. Ni... Jausten jat bebetrix baino beto, eta ditxu abesti hobi hauak, baina ikuste dut tipa hau, que Dios la perdone, deitzen da Taiz, eta, osea, ondo jorratzen ditxu gauza asko, baina, esan dugun bezala, arteak arrazoi sozial bat izan beharko luke, arteak objektibo bat izan beharko luke, eta metrikaren presentzia mediatikoak betetzen dituen objektibo guztiak, behin zilegi izan da, ez dakit gustatzen zaizkidan. Ze oso ondo dago figura bilanesko femenino bat izatea. Figura bilanesko bat ez dela ateratzen kontsumo objektu bezala, badakitu ze musika urbanoan empowerment guztia da, soy la más guapa, eta denok nahi duten irekin. Eta hau da beste gauza bat, da gauza aktiboago bat, eta ez da impasiboa. Baina, niri pertsonalki, nire bizitzan dagoen momentuan, me da igual.
Niri ez. Osea, you do you, badakizu. Niri ez, ni baloratzen Vale. dut egiten duena, baloratzen dut bisexuala Baloratzen izatea dut, modu hori irekian, da, hori bai, baloratzen bai. dut bere abestietan ere hitz egitea horren inguruan, Bai. eta gainera modu oso bortitz batean, nik hori baloratzen dut asko. Bada baliozkoa. Gero bere diskurso elkarrizketetan eta da kuestionableagoa, Bai. ulertzen dut ere, berriz ere ezin digula queer pertsona guzti eskatu perfekzio bat diskurtsoarekiko, ze hori egiten da, eta zizetorek ez da exigitzen, Normal, bai, ez dit bai, bai. exigitu nahi, Bai. eta hori da nire puntua. Baina gauza guzti hauek egia dira eta zilegi dira eta pozik nago existitzearekin metrika musika urbanoaren panoramaren barruan, nire arazoa da holistikoagoa, ze uste dut musika urbanoa generalean da zirko bat, ja itxita, eta payaso guztiak fandiela etxera. Uste dut tema hori ja amaitu dela. Ez da maitu. Ni ez bai. Ja, baino, gizartean ez. Pues Da orduan... pixkat como lo que me has dicho. Bai, gaude biok tocando en la puerta de una casa que no hay nadie. Bai, hori da. Behin hau eginda... Guazen ja gure gonbidatuarekin, guazen ez? gure gonbidatu Gaurkoan orkestera. gonbidatu dugu Euskal Herriko superizar bat, pertsona ikonika bat, bera da Ainhoa Etxebarria. Wow! Kaixo. Eserien emaite. Kaixo bihotza. A ber, Kaixo. normalean beti galdera berdinekin hasten gara, baina gaurkoan Nik beste galdera bat daukot. Nola daukotzu hainbeste lotxa gutxi, etortzeko gure etxera, goizeko xeiretan, gu izerditan, txapel zikin hauekin hain guapa. eski hori da komentatu nahi nuena. Hain guapa, hain fuerte. Bai. Bueno, es que, claro, a ver, nik galdetu inetzuen zuek zer ropa zetorri bizinen ero dana dela, biskat, bebai honei danai kolorio moteko bebai, Ja, ez? ja. Nik uste dut, bueno, Daneles baina zuritan euri bai Era. gustatzen Oie, gauza kolori. beltza kolore bat da, beba. Kolore guztien nahaztea, bai. Hori da, kolore guztiak dira. Naz, iruetatik kolore txuen. Ainhoa pixkat berandu iritsi da, esan digu kontxeagatik izan dela, horregatik izan da, edo por la full make-up ekartzen Ez, maiti, Porque, nila oh my kriston God. kaioakat, nila etxen dut, claro, eske, gauzide, bueno, ni makillajita asko gusta izan gazta, betitxik, baina antzerk izan be, Moskun karakterizazion geukagun asignatura bat, vale. ordu nilare, azken aldi izan, ez da, zerrek emostan, baina astelenetan, ondarrun bajatenaz, emoten daula goia sari bat hartzan ole. Eta gero aste burutan txandalaz bajatenaz. Eta ya está. Ninaz, estremistinaz, osea, gaur etorrenik super produziute, eta gero Bai. bizar de repentin, ba, ez. Osea, daukozun makillaje, osea, menperatu daukazun makillajea esango Zeixan zenuke dela etxen dut. oso elaboraute. Ez Bai. daukazun makillaje kasual bat. Erodana Ez eroixe hautetzen. bez. Edo horixe da, Ja, nire bale. naiz timori, Bai. Eta egiten duenean, como erdizka zerbait aurreko kapituletan bezala, Bai. bakarrik Espainia, no me encuentro. Ez que jendiak egiten dau, Edo no full make-up, make-up. edo... Bai, Eta full no make-up make-up nahi izateko, bezan. pues eraman no make-up. Baina no make-up de mogolloi make-up. Odagatik. Es que, hostia. Que gainera da como no make-up dirudi argazkietan eta TikToken eta Bai. zerbait dela, gero aurrez aurre, bada make-up. Bai. Ikusten da, cariño Eta gero, mío. maledukatzen Osea, ez da dituzu, no make-up. maledukatzen dituzu gizon mordo bat, esateko no, niri gustatzen jaten emakume naturalak, adibidez Megan Fox. Efectivamente. Eta Cariño Megan Fox da mío. bola sumergiruta makillajean eta berri batera, eta? Ese cariño Baina, mío. bueno. En fin. Lehenengo galdera. Lukazoa. Lehenengo Bai. galdera. Ainhoa Etxebarria. Ez dakit Bai. ikustu Familiarizatu eta zaude baino, Kiki Kiki Bouba eta fenomenarekin. Kikita bouba ez. Vale. Vale. Ni Kika Loraze. Todo perfecto, todo Bai. perfecto. Kiki da hau, Bouba da hau, psikologian ez da mundu guztiak galtzen badiozu, mundu guztiak dio hau Kiki dela, hau Bouba dela, da kompiskat pertsona baten energia, ez? Vale. Gure ustez, Danel da Kiki, ni naiz Bouba. Efectivamente. Zu, ze izango zinekete? Kiki edo Bouba? Ni bouba. Bouba? Ai! Ai, por fin beste Evidentina. Bouba bat! Por las Ni Boubas. esker. Bai. Wow, eske mundu guztiak tortzen da, ban, ni naiz Kiki, no Bai. seke, bueno, hostia. Bai. Bueno. Eta nire erantzunik gorrotetuena da, kanpotik naiz Kiki baino badauti naiz Bouba. En plan, mundu osua da komplexua, superalo, Ja, sin más. Eta jolas absurdo bat da, ez? Baina, como que Bai. beti, como, wow, oso serio hartzen du galdera, eh? Da jolas bat ez daukona zentzuri, baina jendiak ematen dio zentzua, eta da oso polita ikustia nola ematen dituen kiribilak hau justifikatzeko. Eta horren hildora galdetuko dizut, zer gaitik Bouba? Beatu, nik txikitxaz gorrotonean rosa kolori, baina nore kolore favorituren, nore ordenadoran fundi ber rosara. Bai. Borobile, ni borobilena. Ez gazta gustatzen gauza Ta, ta, zorrotza, gero, ni ta, ta. bai, borobilenaz eta kolore bizixakin. Barrokak, Bai, barrokak, superbarrokina. da barrokismoa. Barrokismo rokoko, bai. Bai, ez dugu, gure ze gustatzen gauza zurruna, gauza pisutxua, gauza Hori da. zuzenak. Nahi dugu Kuadrikulada. barrokismoa, nahi dugu beteta, Bai. nahi dugu asko, nahi dugu como...
fluidez. Ez que total, hau de txikitxaz, esatetzuen imodun, ein marrazki bat, eta azten zinean marrazki bat etxen, eta gu, zutan izango ginen betikuk, ai, baina, honi beste detaiate pineke, eta beste detaiate pineke, eta amaitze zendunela, honek paperak emotetzuen imosteko, eta nire amaitzen bandana zulo batea zerbizan. Osea, pentsaten, kriston artelan azazela etxen, eta gero amaitze zendun dana, en plan de, bueno, vale. Ostra, hor badau temaren bat, zenik itxenan justo aldrebes, egitxe da, ni marrazki kreatiboa ezin deban, atzen daben horrela troglodita bat ez dala arkatza. Nire nintzen asko akuarelekin, azten nintzen akuarelekin Gorroto marrotzen, eta bukazten nuen papera puskatzen. Total. Porque asko bustitzen zen, baina zen como, eta gehiago, eta orain morea. Más es más. Bai, total. Hombre, bai, si no sería menos. Aipatu dezu bidaia hau La Rosa kolorearekin, dela oso ohikoa, baina normalean daukon konotazio hau da, txikitan erakusten dela arroxa dela neskentza, eta zuk bilatzen duzu autonomia bat, eta gero itzultzen zara, eta duzu, bale, bain gehin dituta arroxa kolorea, itzuliko naiz, porque gustatzen jat, porque polita da. Hau da zeure bidaia ere bai? Ba, seguramente. Vale. Ez que ni txikitxaz gorrotenean, ni txikitxaz ule motze okinan oso berandu arte, eta txandala zibiltzen itxan, osea, Bai. ez gaztan gustaten ez, ba, biskat femenidadiaz relazionaten dizen, da, bueno, ikono guzti gorrek ez, eta neure gain bezgaztazen gustaten. Eta gero bain helduago ja itzultzen zaren. Bai, el post, ja superazio bat aniente, on Bai, neurire. Claro. Bai. Ze ja badakitu en plan, ez dago eser esan nahi gustatia La Rosa edo makillatzea edo zainekuak, asik egin nahik. Eske ipatu dugu askotan, baina eske mundu guztia egerten zaio. Bai gizon bai emakumeek izan dugu guztiok bidai bat arroxarekin, moduren batean edo bertzean, ez? Orduan da, como que txikitan ikusten dugu, como inposatzen zegu zerbait, eta guztiok gaude txikitatik horren aurka. Eta gero izan momentu batean, non ja, pasatzen duzu eta den plan, tio, igual ez da ja, derrigortzen gaituzten edo ez, egia da kolore super divertigarria dela, super polita dela, ba jantziko dut, edo zu jantziko dut, dena delako ez, baina como, eske txikitatik ikusten dugu genero rolek ze kalte daukaten guztiongan. Eta hau da pixka bat, firinfaran, eta ez naiz jarriko intensa, baina tontakeriarekin da lore gehien daukon kolorea. Blanda koloreik importantien, ez duko magia inbeste edo zin kolorek. Hombre, daukan pixu, igual zait politikoa, soziala, mentala, arroxa, da fuertísimo. Osea, nola, generatu ezaken debatea kolore batek. Bai. Zugertzen mozu arroxa, imaginatu parlamentuan, ja, bada zerbait. Ojalá. Eura mikrofono eta berbatxeko atrier rosa. Eta umiak ikusten badabe zer. Bueno, hau izan da gure lehenko galdera. Edu Casanova pintatzen dena arroxaz, no? En plan, Ja, wow, fascinante. Mugiruz. Ainhoa Etxebarria, konta iguzu, guk ezagutu zintugun, hori horretzen da? Bai, guk zu ezagutu zintugun zurekin Prat programaren aurkezle bezala. Zemus hori? Nola iritsi ziren ontara zezu? Nondik hasi zinen edo konteko zu? Ja, ostras, zurekin bat, wow, zema denbora. Ja. Wow. Ba, esango zut, 4 urte. Ostras, 4 urte, Bai. wow. Ba, a ber, ni hasi nik ikasi neban arte dramatiko, 3 urteko diplomaturizala, eta kasetaritza. Orduan, kasketa bisa batea matxune bazen, ze kasetaritzako bigarren urte zen itxan arte dramatiko ikasten, eta amaitziaz batea bisetan urteztan biharrak. Osea, bai Bilboko Pabellon 6eko, bueno, Pabellon 6 ez dakit ezagutzen dozu. Bai, egon zan, eta nire Elizalde. Nere Elizalde, bai, hori da. Ba, nereaz, hasi nitxan biharrin ni. Nerea zan gure menorra, gure pitxin, gure txikitzu. Hombre, eske... Gurazun baimena zein ban biharra. Eske oso txiki hasi zen nerea, bai, kontau zigun. Bai, eta nik zen bat urteneka, nik hogeita bi, ez da, ondala marrurte, bai, 22 urte, neukazenik. Eta orduan sartu ginen Pabellon 6eko kompainia jovenen, Ramon Barian zuzendaritzapen, Romeo y Julieta etxen. Eta aldiberin radixun hasi nitxan biharri. Eta zunor zinen, Romeo? Ni nitxan, ez Julietan zaintzai, laia. Bai, ama, bai. No san Julieta? Julieta zan Sara Barrueta. Vale. Eta nerea? Eta nerea zan Merkutxo. Ba ezakin dara. Iletxe zan, bai. Guapo. Vale. Wow. Bai, eta holan zen. Hasi zinen lanean, ja bi munduetan, ja... Bai, gaina oso kuriosu zanitzako, ze, klaro, antzerkixak ez dutzen moten alako bizibiliadek, bai radixuk emon leken morun, eta gero radixun aritxik, tenen hor sartu nitxan telebizioen. Hasiera baten, gazteatik, el Conquistador programik. Ez dugu ezagutzen. Bai, mane, kolaborazio bat. El Conquistador, claro, neukandu dion, el Caribe, algo conquistarán. El del Caribe, zan orsasoin. Eta horrein ben, kolaborazio bat gazteaz, eta orduan geguazen hasiera baten Josein eta Bixo, musika jartzen eta tuitak irakurten, ez da? Eta hortik ja telebista lotura horien neban. Baina aldi berin zan kurioso, porque, claro, antzerkixaz ez dakasunez, hori jentik ezatxu zagutzen antzerkian lan egiteagatik. Orduan jentike, claro, gero de repente igual, beste zeo zerrein edo harria gantzok izan biarrain, eta de repente, alkarrezketa baten, eta aino, eta orain
aktore zara, ez aktore beti da nik izan naiz. Claro. Ez, orduan. Ez que ez dakit gure rotulista ofizialak igorrek zer jarri dizun izenaren azpian, baina nik ez nuke, bale, ez que nik ez nuke zango, Vale, osea, orduan. Ainhoa Etxeberria, parentesis, aktorea. Zuk, beste gauzaskoren inguru, aparte, geritzen dugu, egiten duzu antzerkia, osea, aktorea zara, gaztetaria ere, ibiritzara irratian, telebistan, zein da zure lan gogokoena? Behatu, ni beti zen esan, nik karrerik azten ebien kazetaritza, nik esanera nik irratian nahi neban elain. Vale. Eta entretenimientu nahi neban elain, claro, eske, ni lotzio motez, ni kazetaritza titulakat, eta ni oso kritikinaz, baina oso kritiki humoretik, edo historia basortzetik, eta genti entreteniutetik, ez? Ordun nitzako, bai, komunikatzaiinaz, baina aktorinaz horrendanan barrun, ez? Zelan bideratu informazio hori guzti, ez? Tonu jokoso bateaz, genti entreteniuteko, baina alda batea, sabizo zer sartzen, porque hori holantzen da, porque danara politika. Bai, eta hori da binario oso interesgarri bat, en plan, noizarte lehen estu nire informazioa benetakoa eta objektiboa izatea, eta noizarte lehen estu nire audientzia ez lokartzea. Eta entzun inbida, egia. Eta hori da interesgarria, ez askotan kazetarien lana izaten da oso neutroa izatea, ez? Eta oso objektiboa, eta oso izan barzara, como, literalmente figura bat informazioa transmititzen duena, eta ja. Eta interesgarritu den zait, kazetari bezala ere, nortasun bat izatea, ez? Eta zure espresatzeko modua... Ja, baina hori oso irristakorra da, ez? Baina hori beti zartzezu, opinioi modu bat ero besta, beti zartzezu. Ni horrek kristonan zide motez, kazetari serio bat isatik, ez dut ejerziu, orduan ezin joan gauzan dirik esan. Bueno, praktiketan honitxan Euskadi Irratian, baina ez dau kontaten. Baina, zelako nervixo, porque nik esaten eban, ostras, da titularra hola ni pinche mazuela ni biaran ni igual importantzi geixa sabes, honei emoten eta ez da izerreta, igual opinio izabi, o sea, bueno, gauza. Baina gero eta gehiago gaz, Sociedad del Espectáculo, hain mundu zua da partziala, ja, orduan. Quiero decir, el equipo de prensa de Trump. Buah, ez uste mundu guztia dena impartziala, Eta ez dakit kazetaritan ze punturaino baloratzen den impartzialitate edo partzialitate hori. Nik uste dut zirko asko. Ikusten doan albiste oro da... en plan, albiste bando honetatik edo albiste beste bandotik. Inoiz ez dago albiste deskriptibo. Ja, baina nahi dut, izan daitezke albisteak, no? Euskal Irratian albisteak, eta badago pertsona bat iragusten albisteak, dena perfecto. Baina hori izan daiteke, las mañanas con no sé quién. Eta hori da. Kontatzen dizkizu... Sonsoles. Sonsoles. Kontatzen dizkizu bere, oza, berriak ere, baina beti, como bere entretenimendutik, bere ikuspuntutik, bere debaterekin, bere gauzekin, eta hori interesgarriagoa. Eta hau, Wendy Williams basara, eta hitz egiten badozu sobre la peluca nueva de Reita Ora, pues berdin da, baina hitz egiten ari basara, jendia hile indala, edo gertau indala, edo politikoan asuntuekin ja peliagudoagoa da. Ja, baina hori interesgarria da ere, como... Hostia, mezu bat, o sea, hain objektiboa baldin bada, en plan, yo que sé, pues Palestina, Gazan gertatzen dena, no sé qué, hau gertatzen dena, no sé qué, ja. Tío, pues salatu barko da hori ere, no, edo zerbait sartu barko da. Beharko litzateke, bai. Zuk nahiago dezu eitia lan tema sakon edo ez sakonekin? Batu, ni justo, nabil, pasan urtedik edo, nabil gexa sartute neurantzezanak idazti, ez? Eto nabil bestantzezan bat idazten, eta konturatzenaz, aurreko nego nitxan Alain Agirre idazlearekin da, bera, claro, de tipa bat, sortzaile modun, ni beraz beroetan, eta zaztan, joa, inota, zu sortzaile puntu hori, eta nik, a ber, ni komedia, eta de repente, ez baina, zutakasun gaitasuna, ostras, nik ez dakat gaitasuna komedia idazteko, eta gero esu, ostras, claro. Eta komedia oso sustantziala izan daike. Komedia gaizakon alda izan, claro, justo gabiltzorain nere gartzia eta biok, Hilda Jainko Santzezlanarekin bira egiten, eta hori da, enterru baten entxegua. Ez? Osea, da, nerearen bere enterroaren entxegua. Orduan, publikoa da, genti rollo figurante en plan kontratau. Eta nina aurkezlea. Claro, eta hori da nara oinarritxutek guk eukiroen enterru randometan. Osea, tartin, neureitan enterru, neureitonan enterru, nera eukioa beste enterru randomaten, eta berez dizgauza batzuk, osea, zutxarto pasazu zenak, edo hortik irakurketa bat etxe zuen, plan, ostia, zelako egozentrikuga, ostia, zelako narcisistaga, ostia, zelako faltzugaz inkluso batzutan, edo eriotzan horrein ez daki hauela zelan konporta, eta repente hortik eta ezu komedia. Bai. Eta bai esan dut, ostias, eske batzutan komediak askotan eukitzen dau, kriston mamine. Eta oso tema serio batetik komedia etxibe, ostras. Nahi dut sartu espazio emozional txiki bat, baina nahi dut sartu zeren eta nik izan dut duela gutxi entierra bat bai nire familian, eta sartu hori izugarrizko kuriosidadea. Non ikusi dezakegu zure antzazlan berria? Joa, behatu, dakau, eukiko martzun gaz azpeitxin. Eske, enjo bastante bira, baina, bueno, Bizkai ingurun eta gabiz, eta ontxe jarri gaz txipia kulturarekin elkarlanean, eta onja mobiuten hasikoaz Nairo Bizkaba Gipuzkur eta geixa zabaldu. Oye, pues Iruñara etortzen bazarete. Zora garria, ez net galdu, Hilda Jainkosa. Ez que nik ikusi nahi dut, porque gainera hori duela gutxi izan dugu enterru bat, eta nire ere fastinatzen hau nola beti badago pertsonaia bat, pertsonaia ulertuta, no? Baina pertsona bat saiatzen dena eta lortzen duena entierroetan eta
pixu hori kentzea. Eta batean denak gaude barrezko, batean atentzegu irribar bat guztioi, eta hori da fascinantea. Ni behin egon nintzen, eta hau, kontatu gut, porque pixka datorre, baina egon nintzen lagun baten entierroan, lagun pertsona oso gazte bat, eta azten como oso, wow, no? Osa, pertsona hau oso gaztea hilda, no sé, que fuerte. Tio, eta izan zen dramatikoa, eta dena baino bukatu zen, eta bukaran, joan ginen zerbait hartzera, eta itzegitera, eta denak meadas de la risa, baino rollo negarrez de la risa, porque ere ginen gogoratzen gauza asko, eta oso divertido, eta izan zen como, hostia, pues eskerrak hau badugula, ez? Eskerrak momentiko hau dugula, lortu dezakegula ontara iristea, porque bertzenaz, jo que sé, no sé privilegio. Baita, eriotzaren eta bizitzaren arteko como firinfaran hau de, bueno, egin lehin da, baina gelditu gara egu, eta gero bai asko, nik asko somatu dut azken bola honetan, eta ez dut sartu gura putzuan buruz, bale? Baina eriotza hor dao, esaio kasuik egiten, eta aurrian dako zurian den plan, bale, bain zar. Ezin dute, pasaudat bizitza osoa hau ignoratzen, eta hoien gertatu da, orduan, ni fan nintzen antioa esaten, zesan biot, zeruen biot, nola izan binaz, segin bida. Eta adibidez, Fleabag serian dau txiste oso hon bat, dela protagonista bere amaren entierroan egunean, jeikitzen dela superguapa. En plan, azala superpolitxa, ilia superpolita, en plan, mundu osoak uste pentsa bidau, jardinezela botox, edo zeo zer, nire aman funeralerako. Eta da txiste super hon bat, zeda hori, en plan, presiño hau de, egon bizare, gaizki, baino ez super gaizki porque es bajón, baino ezin zare egon ongi, baino eraman bizu, hola, muy entera gomaz. Ja, daude oso koreografia sozial mordo bat, eta oso interesgarri iruditzen zait. Hain ikusi juradot. Ja, nik ere. Zin ongi saldu diguzu momentu batean. Joe, que guai, bueno, nahi basue kontrata Iruña inguru, badakizue, ila jainkoza txipiarekin ikinarremanetan hori da, bale? Bale, gero jarriko dugu telefonoa eta e-maila, jazteko eta ekartzeko. Ainhoa Etxebarria aktorea, badago esan moldea uniri asko guztetan zaidala, dela, telebistak egiten zaitxu famatu, zinemak egiten zaitxu aberats, eta antzezkiak egiten zaitu ona. Ados egongo zinatik? Beto guztat, bai, zatxik ez. Uste dozu telebistak famatu egin zauela? Bai, ikusi harritxasune moten dau. Ze batu kuriosure, hori, bueno, nik utzine manetik, ez, zurekin bateaz, adibidez, egunero goten itxan Euskal Herriko familixan etxitan, ez, konpaini xietzen. Eta, bueno, programa bukatu zen, eta nik jarraitu du lanean. Osa, ez? Jarraitu du lanin, enaspara lanin, baina jentik, ai, blanko txaue. Ai, deitxuko tzuela azter edo, inoiz ikusten zatxuten edo, ez? De repente de, como, espasaz hor, telebistan, kasu honetan bat, kompaini xietzen genti pentsen dago esazela ino. Eta pobrecita gainera, como bukatu da. Nik hori dan hartu txetan, ni emo mimitu, osea, baina, hasieran pikatxo katxetzu, baina gero zazue, ke monos, osea. Eta honen kontraldean, jendiak uste dau telebistan agertzia dela bizitzako aukera, aldatu bihatzu mundua, izan bizare, alfombra gorri bat zartzen zaren toki guztia, eta gainera da como amets bat, como, ze guai, eta da como, guai da telebistan lan egitea, baina, bueno, telebistan edo antzerkian, edo hemen irratian, edo, bakoitza como con lo suyo, no? Ez dela como aspirazionala den zerbait, ni bizaten dut, ez da, hain guai ikusten dena bakarrik, oza, baude beste gauza asko ere. Da lan bat. Eta nire guritzen zegu, piztu telebista bukatu zenean ere gauza, bera, bi pertsona daude, dago esaten dintzuna, jarriko dute berriz, ikusiko duztu, ze guai, gendari asko guztien zaitu, eta hori inda izaten zura, egunero ikusten zaitu telebistan, eta da, como... Programa bukatu zen emititzen duela urte bat. Duela ja, bi urte bat. Baina asko gustatzen zaitzeuena, ikusten zaitzu, zuko jaso dezu inoiz. Que monos, bai. Claro, bakixo zertan, gero te den batzuan errepetuten da benez gauzak. Ez tozu jakitzen, porque, bueno, niri gertaztan, ondela relativamente gitxi, pertsonatek, aurreko ikusi zinua zen lekitxona banerak aurkezten da ni parkatu. Hori zan, 2018 edo 2017an, ni ule motz-motzaz, indiati bueltan jen, moztu berri bizan ebanela uli, porque etorri nitxan uliaz estropeadísimo. Eta ez da, a ber, baina eskesporoten moten pertsona bardine, bez? Eta de repente, como aurrekun, eta askotan gertain gazta gente. Ke peluka marrara llevas? Ai, aurrekun telebiztan ikusi zinua zen, eta nik noiz zer, oza, nila beteka detu, noiz edo zetan edo, porque batzuan ba pasan, eta repetuten da bela gauzak, eta ez zule jakitzen zen. Hori egiten dut asko xaloa telebistan. Izan ebatute dena en bukle, eta horren batan nire ama da, ez diazu erran, atera bar zinenik, eta como, ama, nik ere ez dakit, hau grabatu nuen, dola, 3 urte dola, osea. Eta Maika telebistan induen saio zodagade bat Laura Herrarekin, eta ondion botatzen dute duela hori.
3 urte eta en plan, oye, nik hau ez neban sinatu, derechos de imagen. No, seguramente bai sinatu neban eta neban irakurri. Baina bai, errepetizioena fuertia da, gainera aktualidadia esan, bueno, berdin da. Idazlea, errandu zu beste zerbait idazten ari zarela, ontaz gain, edo... Bai, gabizo darain beste antzeslan bate sortzen, era eta bixo nabil ontxek gidoiaz. Ba, horrekun izan bada enterro bat, haude, eskontza bat izango da. Me encanta. Eta urrengoa komunixua. Ahí vamos. Osea, gabizo, pixkada sobre la marcha eta... Ja, pixkat atzera, no? Bizitzen plan, eriotza, ezkontza, no seke, geritango da jaiotza. Bautismoa, urtebetetzia. Hore da, ikusiko. Dibortzioa. Hori me encantaria, dibortzixo. Credits, bai. Dibortzixo bat etxe. Ezkontza baten inguruan. Joango gara, da torren astean, bi aste barru, Nora? Boieren... Boieren elkartera, bai, eta egin behar dute eskontza fiktizio bat, deitzen da Marianea, uste dutela Bilboko tokiren bat, bai. Marieneako Boiera elkartea, edo taldea, edo denarakoa, eta egingo dute como eskontza... igual, spoiler. Bueno, egingo dute eskontzaren inguruan doan numero bat. Oso ongi pasako dugu. Ez que eskontzaren kontzeptua da oso fuertea. Bai. Bueno, claro. Nire amak esan ditu Eskontzari buruz hitz egiten? Bai, ni eskondo etxenaz. Claro, es que... nena. Barkatu. Es que ikusi genuen gaztea irratian aurkeztu, primizia eman zenuela, zure eskontzarekin relazionatu dago gidoi hau, edo da como historia bat aparte. Historia bat aparte, claro, porque atzarin eskontzakin, azten zazenin, zure eskontzi prestatzen azten zazenin, de repente, etorten gatzu, beste eskontza batzutan gertatako gauzak, ero de repente, nobixun amak, invita dauela familixesta inungu, eta nobixuk eta ez dakixela, gauzatxu, orduan de repente, suabe mate ixalara, la típica suegra, sartzen dara eta hartin, ez da izer, orduan. Ez que fikzioa bizitatik dator, Efectivamente. Bai. Hori guai da ere ez. Zu nola bizi duzu ezkontzaren kontzeptua? Zu nahi zenuen ezkondu, etzen nahi? Nik eneoan nahi. Parkatu. Hori zure senarra izango dena? Amaitu da saioa. Ez da hori, bueno, a ber, eskondu, firmata ja, gizarte honek bideratzen gatxu, derrigortu etxen gatxu, beto zan da, sinatzea. Bai. No, sinatu bai, baina hori da tema fiskal bat, baina sinun nahi zeremoniaik, jara nahi, gertakizunaik. Obvio, ni nore 30 urteko celebrazio gine banin jai bat, eta gobixoa pilanean, hori dana organizaten, esan listo, tia, jazta. Zare pertsona honik bezala, eskonduko zala, basarrixan deportibekin, txakurra gazonduan. Ez nik etxen barota lo grande txan. Ez que hoxera gauzi, ez que nik goxera kompromisu. Nik, hola, na medias tintas, ez bakarri familia, que no, vaya rollo. Nik etxen barote a lo grande. Eta zozer divertiduta. Neu gondo pasateko, eta datosena gondo pasateko. Eta ondona pasaten, no super ilusionata, nahi. Bai. Ez que da pizkat makillajea bezala. Edo bakarrik nitan ere bikotea, eta finiat friatzen dugu edo ja bestela, beste aldera, eta a lo grande, eta dena. Ordan sortu zaizu orain ilusioa. Bai. Erazten muz doa prozesua, estresantea. Peio oso posina eskontziaz, bale? Ez moskea, ez malinterpretan ere berbak, oso posigaz bixok. Peio maite zaitu, esan digu kamaratik kanpo asko maite zaitu. Guk bidari diogu gidoia, hemen dauka, jarraitzen ari da gidoia, ordan esan bartzuen hori, Eta dibortzioaren ideia guztetan jako, baina bestientzat guztau jako asko. Zesan binotzun, ez da kopiatziarren, baina bai izan dugu, etxian, eskontza bat antolatzen ari da, eta izugarri arregarria iruditu zait, dauden mikrotransakzio guztiak momentu osotan, gonbidatu bidot hau, baina hau ez, eta gonbidatzen badot hau etorteko da, hau, eta honi bera nobixua ez dugula etortia, duan nole mando masuno, edo hau, edo ze janari, edo ze lore jarri paretetan, osea, super minuziosua da, nola sabiz bizitzen guzti hori? Ni egiz esan, postenaz asko, radixun biharrain jotelak urte askotan, ero antzerkixan bebai, eta zarin produkzioin goa bilagaz. Ordu nixan da, zer da importantina? Dieixe, gauzatxuk, ulertzen gaz, dieixe, showren bate honbi bara, restauranti, oza, como gauza importantina gaziratik lotu. Zo zer importantirena zuteko bai, igual dekorazio izan goran aparipe esana, ero lo que sea, behatu, ja hori lotutelaga, eta gero ja gauzatxik isakin jun. Ja. Ez que guztu gu biligara produkzio lanetan mogoren batean bertzean ez, pues hori, erraten. Ni ez. Zu ere. Rollo, gonbiatuak isten ordutegiak, no seke. Eta horrek, eta arte munduan, oza, pues, kontratazioak, no seke. Eta horrek laguntzen gaitu ustut, hori diozuna, ez? Badakigun plan, zer da garrantzitsuena, venga, pa. Bai, zer da, evento bat planeatzea. Karo, nik uretzen dut, zerotik, inorkez duena egin, pues, batean, gainera, eske, daude pertsona batzuk, bereziki emakumeak, baina, bueno, direnak en plan,
txika, ezin zara, aste bete pasa loreak erabakitzen. Bai, ez dago It's not jendia, that deep, ez dago no? jendia Osea, hain pendiente. Genti ez da fijaten lorakin y centros de mesa hostixakin. Jendia ez dago hain pendiente. Faltaztaz niri centros de mesa ipintxi, nik esan, nero gentik alkarri ikusti. Ez da izeman lora. Claro. Osa, nero, gauza txiki bat, hortxe txas bat, listo! Bai, Claro. porque hay que poner. Total. Bai, Hori da, bai. jendarentzat da como un mundo, eta en plan, buah, baina es que ez dakit, porque si, no sé si me pega con el vestido, con el ramo, amor. Jendia Osea, ez dago jendea ez da hain begira. pendiente. Baina guk hori, esan dugu askotan, gure eskontza enfokatuko degula show bat bezala. Claro. Literal. Bai, eske Hori da ematen dizu, ezberdintasuna. ematen dizu como bide bat jarraitzeko. Baina hori, eta gero jendiak ditu como mailak organizatzeko, bai, como bueno. koreografia izugarri, hundir la flota, gomendatuekin badakizu Ni derrepente. enazipini. Horrekin, hondekan enazipini, hondekan Zenba jende, esan daike? berreunda... Hostia, bada jendea, Berreunda... Noiz arte da boda pequeña? Ez Ze que numerotik soy gora? Pues nire uste, nire tian, nire egunetik izebana- bera, baina eski unetik egun ere badira. Nire izebana izan zen, eskontza txikixa eta ginen 40. Hori Ja. oso txikixa Oso da, baino. txikia, oso txikia. 80 txikixa da, bai. Hombre, konparatuz bai, porque jendak egiten ditu, pues hori 200, edo lo que sea. Baino, bai, ez dakit, nire uste 220, ongi dago, oza, Bai. una boda Gero gente buena. faiatzen da, Bai. edo ez, Bai. edo... Igual etoriko da, baina espero zuen norbait, edo... Porque, es que gertatzen da, esko, en plan, nire amak batek edo, esatea, ni gombidatu ditut nire lagunak eta nire no seketa, da, como, ok, vale. Baina jendiak ezin dago gonbidatu, ez? Ez basara eskontzen, jendiak gonbidatu leike? Gurasoen, osea, oso ohikoa da gurasoek gonbidatzea beren pertsonak. Rollo, no, pues oso ohikoa da, pues igual, amak dauzka interes batzuk zetortzea ez dakin nor eta no seke, eta gonbidapen. Guk eure kasun hori ez da, baina barai, Bai, beste badago, kasu batzutan badago, egon bai, dizela olako bai. mobidak. Baina, klaro, hor be, gurasu patxen dabe. Claro, hori ere gira da. No, orduan, Inaz, bai. independiente ekonomika. Osea, Bai, claro. tu circo, tus Es que monas. jende- Autogestioa. Jende Bai. askorentzat, como, igual gehiago hori diezuna ez, maila ekonomiko altuago batean, da como eventu bat, da como, Claro. por esto, gonbidatu behar dut nire... M de amores. Pues, pixkat, Eme nire ezagun hau nire semearen ezkontzara, porque da como no Bai. sé qué, porque... Porque es miembro del club náutico. Pixkat hori, como esas ridiculeces. Perfecto. Nire ez garrantzitsuena da horiz. Sozialite. Zu eta zure senarra izango dena, zuek antolatzea, zuek nahi duzuena. Hori da. Eta Eso show ama. bat izatea. Hori da. Show bat. Efectivamente. Show bat da ezkontza bat. Hori da. Osea, Eta zutera ze- protagonista. Efectivamente. Bai. Eta mar da, zure. Eta senarra posore gongo da. Pasándoselo muy bien. Hori xe Bueno, efectivamente, le encanta udana. Gero gente que esan gora, hau, hainoan estilo ez ez, peioan estilo ebara. Es que bada, jendak uste dut baina da como, a ver, pues, Bai. zerbaiten gatik dago nirekin, no? Claro, Es que- efectivamente. Gorrotu dut, en teoria, genero rolak eta opresioa eta askatasuna guztientzat tal. Egon ginen azkenengo eskontzan, zeon atzian izkutauta toki bat bost sofakin, eta zeremonia aurrera zijoan ala, senar guztiak, sofa guztien inguruan, zigarruak Banekixen, erreten, edaten, banekixen. troko, eta ni, haiekin. Esan duen, aurkitu dut nire tokia. Osea, roles de genero, principios ez. Baino, jaranatik at dagoen espazio bat, egon beharko luke, ni asko agobitzaten naz. Nik hau ez da jamen kontanekin, niri gertaztan bebe eskontza baten, Bai, ez da. Puru banatzen da, claro, ni puru me encanta. Ni Sara Montiel una cariño. O Ah, sea, me encanta, no, de san. me encanta. Bai. De como, hombre, nire kuadran eta beti bazilo de como, nire laguntarlin eta, hemen eskontzi, Fumar no, es hemen un puru, eso da. placer. Eta, zan, banatzen eta, Bai. gizon oso jator batek, esan, zazte, topateko maiko gizonak, ba, eta nik, emon neuri. No, Emoteko neuri. hombre, claro, es que... Ah, no, baino, ez Dohainik dauko da, konbazioik, pues, bai, bai. emon, claro que sí. Claro. Claro. Ai, puruak, nik atatzen ditun txikitan. Ze estankuen... A ver. Itxoin, eske honek badu kolore. Txokolatezko? Txikitan ez, baino nera bezaro 15-16 urtetan, zu bazi joazen estankora tabako pakete bat erostera, esotzuten ematen. Baina zuk eskatzen bazinun puru bat, asumitzen zuten, zara, zure itxonantzat, eta eman itxen zotzuten. Benetan. Orduan nik... Benetan zabiz. Puruak. Bai, noski. Qué asco. Bai, puro Oye, pues, handixak ridikuloa edo itiarren. polituk. Handixak. Buah, gainera hori da, nik behin eman nion kalada bat, en Ridikulua, plan, eta- ai, Sara Globazo Montiel, en moten da. plan, guau, Bai. eta ni plan, No, da, petroleo. Porque da Eta gainera moztu egin bida, eta gero... Bai. Eta ezin da tragao. Ze mina ni iten tragatzen dut. A tope da Bai. power.
Wow, ikusi nahi zeitzut. Oberena. Noiz bait, en plan puro batekin. Eskontzan, jeitsi como kolumpio batetik. Como con un como con una bata de cola, eolako zerbait. Ai, ama. Hori entzesa maten egin behar duzu, Zoritxarez gure eskontzan purek ez tengo, porque peio antitabakora. Ya bastante... Lastima. Baina, eskontzaren antzezlanan, Bai, papatean iristen zara zuor. Ojalá. De suegra. Onbiratu itxut tenis taldeko 25 pertsona. Eta koaimekuk eta... Buah, eta gainera, eske amagina arreba da. Suegra bai. Pertsona oso interesgarria da, porque izan zaitezke de repente una hija de puta. Claro, hori da topikoa. Soineko hori handia egitzen zaizu. Total. Ikusi dezu Jennifer López en película La madre del novio? Bai. Super gomentagarria. Ingeles es Monster in Law. Es que... Ostras, Ingeles es Monster Monster in Law. espaldatzen die, Wow, Monster in The Law. Mother in Law, horregatxik. Luaren emaite, etorria luar kabinara. Zema demora goietz? Eta hogeitan bukatu behar dugu, así que Horregaitik. gutxi gehiago eta bagoatzea jolasetara. Vale, Vale. venga. Jolastu baino lan hau, ze esklusiba gehiago atera geike. Zer Aukeratu gehiago dozu zoinekoa. Bai, soineko aukeratuta gatz. Ostras. Bai. Eta... Ezin da ezer Gustoko esan. daka mundu osuak, amagina arreba gustoko daka. Estai, bakarrik ikusi, noramak ikusi ban, Vale. noramak ikusten gako, baina, bueno, den nire estilu. Osa, ez dut uste jentia gustakoako nik, en plan de, ala, dera guapu. Ez, Ya baina está. nire gusten gako. Hori da, Begira, Así que hori listo. da. Hori da. Ba, begira. Eta gingo dutze gauza de rollo gizonak ez ikustea soinekoa, egunera arte, no sé qué. Tío, ni desiatena, peio erakusteko, eta peio que ez da hola nahi ikusi, que le hace ilusión ez ikuste, esa zu, jode, tío. Peio, gezurra Peio, da. ale, ya, Gezurra da, tío. ikusi ja, porque komentatu nahi dugu, en plan, Es orduan. que, a ver, claro, ni beran horreina komentatzen dut, gentik adetzen basta, porque esan, es que, a ver, es que, hasta, mundu Ja. guztien itzatera kutzi, osa, No, begira Claro. guztalde batera, klaro baietz. Eta, Yes. gauzat komentatu nahi nuen, que ez dakit demora bat dugu, baina bai, show businessa da zure businessa, zure mundua ere. Eta, zuk baduzu, bingo bat ere. Bo! Bingo, bueno, a ver, bingo. Bo. Alexander Padilla Ba, dake bingo. Ez, Claro. baina zuk ez duzu egiten, nola ditzen da, Ne? Bingo. jo, nola ditzen da tipo hau Bilbokoa, egiten duzu, show bat, ez? Da bingo bat? Ai, tongola! Tongola! Ai, ama fatalna! Enako eraten ore biarraz besos, estoy fatal. Errezoi, tongola da antzeslan bat. Antzeslana, uste Antzeslan bezala. bata dela efekto de genti tombola batera etorreko balitz bezala, eta ordo de monologoa tartin, eta gero badaude jolasa. Osea, da premisa bakarrik, vale. Uste Bai, egin bai, baizela bai. como tombola Bai, duenetakoa. gentia pentsatu como que tomola batea dule, alan, Vale. daude, monologoa, gero jolasa Ala, que fuerte. publiko atatzen da, ez da izan, eta saria ere badago. Zuk dara mazu lukazo bat. Bai, ugaitzek Wow. aukeratuan, ugaitz alegreak aukeratu da Ugaitz lukazo. alegrea, Bai. hori da, ugaitz. Wow, eta horrekin jarraitzen duzu, edo ja? Bai, jarraitzen dugu, da gau orain aretxa baletan daka urrengo emanaldia be bai, martxoan. Ai, no, a ver, orduan, duzu, eriotzaren Bai, Hilda antzeslana. jainkosa altzeslana. Duzu tongola. bai. Zer gehiago duzu? Ezkontza bitartean. Erabili eskaintza mesedez bitartean. gure espazio promozionala, porque hau Ai. ez dugu ordaintzen. Ole. Go! Bai, ez ba, egon gara orain arte be bai, ontxe bukatu dugu otzailin Arriaga antzokixan Arriaga berreun izeneko antzez dana, musikarekin astuta, superpolita bukatu da, eta sarrerak agortuta, zeixan agortu zin sarrerak, baina lasai aurrerago barriro jarriko da, ber. Ole! Bai. Eta gero, bai, primeraneako grabatu dugu seria Tamara eta Mara, Aino Artetxe eta Bio gara protagonistak. Bai, ikusi neban. Bai, dira, lau kapitulu eta estrenatuko da primeranen, udabarri... hortxe. Zuzinen Tamara edo Mara? Ni Tamara. Vale. Wow. Bai, bai. Nondik aterazen zu denbora? Hau bena egiten. Bai, ja eginda dagolako. Ja. Ez que, kontu de, ez, norena esan, tongola idazteko orduan ba, aurretik sortzen duzu, idazten duzu, eta gero ja, atzanin, jada nahi datzik. Ja, 50 pasein, bai. Ja da paseak egitea, oza, ditzen Ja. batzu edatorren urteko bai, de como, ba, listo, venga. Ja, Osea, que suerte. Maider Lazkanok eta biok egiten ginunean vomitorium, da en plan, mesedez, hau ateratzea, zeia egin da dago, dakit memoriaz, gidoia, orduan, nire Bai. Ja. Gero dakat beste seria de bai, Telezinkon estrenatu behar dana, baina oraindik ez daki noiz estrenatuko Oh my dan. God. Claro, es que honetaz ez dut aina lan berbaik. Exclusiva! Memeo. Es que, hau deitzen da seria, Ella maldita alma, egon ginen Kadizen, konilen on ginen grabatzen, eta protagonista da Maxi Iglesias, abadearenak egiten dau. Gero bere lehenguza da Martino Ribas, eta gero Karina Kolokotxikova. Oh my God. Bai, da, bera... Bakazu pratika esaten izan azkar. Bai, es que, hombre, ya ikasiran ondo, bueno, Kazetari bezala hori da importantia. Eta hoxe, eta nik euskaldunanak etxen dut, eske, beti rubixi xaten da, eta beti komplejo de, nire euskaldunanak etxeko, deitxu zen por baska. Ai, que guai! Ez que gainera... Zure orden euskalduna da. Bai, nire pertsonaia nagore euskalduna da. Eta zure izena claro. izatea Ainhoa Etxebarria, queda genial. Bai, total. Ala, que Ze ona.
Ke tia, zema gauza, ke envidia, ke fuerte. Landa lan. Nire amets frustratua da antzeslan bat egitea. Baina nire guztu dute musikal bat egitea. Baina oraindik gaztea. me encanta. Mi sueño. Ondikan gaztea eta robixa zara. Sí, baina llego al verano noa como aktore lanaktan. No, enbizu musikal bat. Total, leinen bizu. Bai. No, enbidau nirekin musikal bat, baina, claro, oso txikitxo bat. Musikal bat, egin. Vale. Albina estaraste musikala. Rollo Lina Morgan, Sara Montiel, Alan Lumas Koneki. Buah, Bai, Qué guai. puro batekin. Rollo Bedet. Me De encantaría. plastiko. Ze, joango gara jolasetara? Joango gara jolasera. Lehen bizidekogu flop kulturako testa. Vale. Frogatzeko zeure jakintza pop kulturan inguruan. Ez beta jakintza zera zure gustua. Zure gustua. Orduan, bilatuko dut musikatxo bat, ze ditut 15.000 eta gero ez dut aurkitzen bat ere ez. Eta sartuko gara testarekin, ez dut aurkitzen ez, deki boi. A ver. Ez que dukot, hau. No, hori ez. Nada, pues betiko musika berdinarekin Venga, va. egingo dugu, guazen. 3, 2, venga, azkar. Erreferente bat. Sara Montiel, es que beratasen, Sara Montiel, beratasen ona. beretan. Bada. Pop kulturako momentu bat. Edo zein. Ai, beatu, parkatu ez, que justo aurrekun orejondok altzaban beran kalendasunarire, Vale. hoxe momentu bajaten darin laungara, tengo que impedir esa boda. Eta Salvameko plato da nahi june, eta Maria Patiño, que es eso? Ai, es la húngara. Buah, qué momento. Buah, oso momentu ona, mi Oso esker. ona, bai. Oso ona da. Nik ere daukat Orojondoren etxean, bai. Que hori jartzen du, make Tamara great again. Bueno, eske tamarismo ere. Pelikula bat. Big Fish. Dale, Nabil harin erantzuten, Bai, bai, Oso bai. oso Edo ez daizuna. Disko bat. Disko bat. Ai, me katxez en la marsara da. Batu, Kenzazpi, baina hoxe agertzen zana, hori agertzen zana portadan rollo lata bat zan. Vale. Zelan daitze zan. Ez dugu ubikatzen Ni ez Kenzazpi. naiz jo Kenzazpi. Kenzazpi zaia? Gaur da entzulea. bihar edo lako ze, baina zan, Vale. Kenzazpi baina etorri hasta lako bure, berak Vale, eskune. vale. Kenzazpiren lataren diskoa, entzun orain. Hoxe, vale. Oso ona. Telesail bat. Telesail bat, beatu, Salvador onaz ikusten Vale. ongo gunetan. Mhm. Oso interesgarrixe betxandu azta, ni normalin akzio eta lan odola eta pum, Ja. talkar, baina gustan gaztati, Vale. gero berba horretxetaz, off the record. Vale, guai. Gorrotatzen duzun norbait. Gorrotatzen duten norbait. Jente asko Izenak, gorrotatzen. Ainhoa, Baina izenak. ezketizat, alan pertsona potente, pues Donald Vale. Trumpek larrixe motesta, Bai, noski. notezan. Hitler, bai. Espainiar politikako jente askok larrixe motesta. Vale. Bai. Gutxinez guai esatea, porque jendea denean bran, nik ez dut inor gorrotatzen. Amo. No, hori ezin da. Ez da Bai, egia. Guzurre. Ez Sinbatia gutxien dikozun pertsona. No, es que norbait gorrotatzen duzu, osea, normala da, maitatzen baduzu gorrotatzen duzu. Hori ala da. Norekin ego ez duke kolaborazio bat. Aibezantzez lan bat, edo elkarrizketa bat, edo... Baitzauekin. Juhu! Kabaretaz pentsaten ja. Zer erantzun espontaneo eta naturala. Eskin nintzen egin marko genuke zerbait, rollo imaginatu, zu Padilla, Gubiok, Me encantaría. una zerbait como super queer, super cabaretero, super variete... Urgoien Hori hor izango zan, barrenan. ja, show baina show, danaz, barietez, total. Total. Norekin ez zenuke egingo kolaboraziorik. Norekin ez. Plausible dena, oza, ezin dozu esan Donald Trump. Osa, no, esan pertsona bat, posible alkoholitzaken Vale. esan. Kolaborazioa zezentzutan, antzerkian edo? Adibidez, Antzerkia filma OnlyFans. nore zenuke gonbidatuko variete show hortara. Hori da. Konbidatu mundu guzti konbidatuko neban. Ze, naute esan, ez da gure estilokuk ez izan, zerrikasi eukiko leuke. Parte ez hartzera. Eta parte ez hartzera jente asko, bebai. Ainhoa, hombre, izenak, Ainhoa. Aktore modun, pues a ver, batu, Julen Jantzi bai bilizan monologista eta aktore Hala. lanetan, baina, bueno, ba, ez nebanengo show bat beraz. Ala. Pues beira. Baina matxerot, Hori moztu sare sozialetan. Julia Jantzi kalera. Norekin egingo zenuke borroka la velada del año. Borroka. Borroka Ai, ez. fizikoa, baina da Boxeoa da, deportibidad, enebanengo benetan, ni jokuta intenta den dote sartzi, porque es que, txarto, vale? Zare kompetitiva? Kompetitiva ez da, nire buruaz, baina, de como, kostatxen gazta baten bat joti, esan Vale. dugu ez, oza, imaginaten ani hor buzeon baten bat Bai. joten, baina, golpe txar bat emongo azten da, mine emongo azten, Ja. hiltxa jungo nitxan. Osea, galtzeko danak eukiko neban neu, Ona. a nivel de nire irudixe eta nire pertsona morun de ez dakotak Vale, eginiko vale, nitxan vale. eta ez. Erosiko dut erantzuna, bai. Me encanta. Bukatzeko, zer reality show irabaziko zenuke? Zer reality show ikasiko neko, baratu, Gran Hermano batera la Bai. cosas. Beira, Bai, ikusten neuzuz duzu zure baietz, burua zara nahiko- estratega. Zara nahiko
favorita del ondo público. pasako neban, batez bekero konfesionatxu neure burualko nebanelako erakutzi, baina bitxartin danei porkulo emoten alkarren kontraipinikonak. Osa, a nivel estrategika, bai. Hortan datza. Vale, bara ingo dut test azkarra. Kultura generalaren inguruan. Duela 60 urteko kultura generala. Te va a encantar. Vale, horxe. Hementxe dugu, azkar dugu eta jabukatuko dugu. Eta denak ongi egiten baituzu, sari bat dago. Eta denak gaizki egiten badituzu, janarira gombidatzazu. Vale, prest gaude, azkar bukatuko dugu. Orain gaude prest, guazen. Behobia, pausua ere deitua, Irungo auzoa da Gipuzkoa aldean. Zein herritako auzoa da Lapurdi aldean, Hendaiakoa, Urruñakoa edo Biriatukoa. Toma. Bien, aberiatu. Urruñakoa. Arabako zein eskualdek segitzen du Gaztelako administrazioaren menpean bertako bizta... Bai. Wow. Zenbat katea ditu Euskal Telebistak euskaraz? Bat, bi edo hiru. Claro, a ver, haude. Bere garaian, Bere garaian, venga, bi esangot. Ez, bat. Imaginatu noizkoa den jolasa. ETV lau egotera heldu gare be, bai. Bai, egia da. Baina, bueno, bai, bere garean. 1937an argitaratu zuten Bilbon Eguna, lehen euskarazko egunkaria. Baina, zein egunetan? Urtariaren batean, otsailaren 29an edo abenduaren 31an. Ostras, Pedrin, atrapa inazuta gaina ez du ikasitxeak handik. Bai, 27an. Ikasin genuen. Batu, abenduaren 31an ipini. Alderantziz urtariaren batean izan zen. Nik ni nahi naban, bederatzi otsaila. Ja, ba ez? Zein literatura genero landu zuen bereziki Jon Etxaide idazle donostiarrak? Poesia, novela historikoa edo antzerkia? Benetan, novela historikoa. Bai, oso, premio. Zein da Euskal Selekzioko jokalarien elastikoaren kolorea? Berdea, gorria edo txuria? Ondo izkure berdin, berdin. Berdea, bai, oso ongi. Hombre, berdire la petzaten, note? Oso ongi, egin da. Bastante, Ez ziren errexak, Zelako tensiñoi, zelako tensiñoi. Lehenengoa izan zara erantzun bat esan duena aukerak irakurri baino lehen. Wow. Nena. Ba, honekin bukatzen dugu, mila esker, Ainoa, erazagatik. Gustara gozara? Oso gusta honaz. Aiarin pasazta. Ja, oso azkar egin dugu, baina, bueno, mila esker etortzagatik. Eta orain bagoaz bazkaltzera, eta orain ja interesgarriena, zuek ez duzu ikusiko. Mila esker etortzagatik, mila esker zuei entzutagatik, eta urrengo arte musutxo handi bat, sartu abestia luar. Eta beste antzeslan edo ezkontza bat egitekotan. Nazi bat de radio. Hor, egon marko litzateke prest, dena perfecto, hori hasiko dira berriak zuzenean, bitartean ari gara denbora betetzen. Arizarezu bakarrik. Badugu behai, sartu abestia, eta bagoaz. Mila esker, agur, cariños!